hiru ikastetxeen artean, guztira, 200 bat. Mantendu egiten da, bizkat hortxe, margen hortan hiltzen da, 250, baina hortxe mantentzen da, 200 ingurun. Eta gero, 200 tamborra jotzen da, gero baita ere, kosakakea urten desente gehiago atera dira, 50. Elkartetik egiten den zerbait da, urtean inauteri aurretik hasten gea, talde bat 8-10 pertsona, eta gero gaurko egunean etortzen dira, baita ere, beste bazkide asko etortzen dira laguntzea. Baita ere, ikastetxe guztietatik ere, guraso batzuk ere laguntzen digute tamorradan. Behar da trajea eta ensaioak. Hemen jarrita eta saludak egiten. Denbora askoa, gutxi gara bera 10 aste. Nero, oain ikustea heldui nola iteuten, eta gero barrakata. Hasieran ikasteako pixka zaila, baina gero ikasteitu ziren ondo.